Izasko bera, egunon? Egunon. Egunotako ezinbesteko beste izpidea, indarkeria matxistak sortzen dituenak eta Iruñara begira egon gara bereziki adi-adi. Pensatzen duzu ere adi-adi egongo zinela jarraitzen esan direnak, esan ez direnak. Eta guzti hortan, auziaz aparte, auziak emango du eman beharrekoa eta epaia izango dena, auziaz aparte, ingurumarean sortu diren horren beste eztabaida. Nola tratatzen den gaia, zer esaten den, ze hitz erabiltzen diren. Hortaz, ezakit, zuke reflexio berezirik garatzeko modurik izan duzun. Bai, alde batetik esango nuke ikusten ari garena larria eta lotsagarria dela, ez da. Alde batetik emakumearen ahotsa kolokan, zalantzan jartzen da, eta horrek rebiktimizazio bat suposatzen du, baina horretaz gain, zen olako eragina duen horrelako, jarrera batek indarkeria jasatzen ari diren beste emakume batzuengan. Hori da benetan niretzako larria. Izugarrizko lana egiten ari gara alde desberdinetatik, mugimendu feministatik, erakunde desberdinetatik, instituzioetatik, emakumeengan konfiantza hori sortarazteko, instituzioetara edo adituek direnein gana joateko, euren kasua asaltzeko, irtenbide bat bilatzeko, eta jasaten duten erantzuna badan hori, euren hitza kolokan jartzearena, zer espero dugu? Datuak adierazten dute mendi izoztuaren goiko aldea. Badakigu izkutuan daudela hainbat kasu, ez? Eta egunero lanean gabiltza, izkutuan dauden kasu horiek azaleratzeko. Orduan, konfiantza sortu behar dugu emakume horiengan, ez da? Eta horrelako egoerak laguntzen dute hori alde batetik. Eta bestetik, edabide batzuetatik egiten ari den tratamentuari buruz ere, nik uste dut adierazten dauela lanean jarraitu behar dugula, edabideekin batera, badaude hor autorregulaziorako kode batzuk, Euskadi mailan edabideekin landu egin doguz eta sinatu dira. Autorregulaziorako kodeak suposatzen du norberak bere limitazioak jartzen dauzela, baina gero badago bai lege bat, biktimaren estatutuaren legea, eta horrek esaten dau biktimaren intimitatea babestu behar dela. Orduan hori ere epaitegietara eraman dezakegun zerbait da, ez da? Biktimaren intimitate hori babesten ez denean eta batez ere, adin txikikoek, seme-alabek inguruen daudenean, ez? Orduan, hausnarketa asko egiteko ematen du, baina izugarrizko lana dugula egiteko adierazten du, bai. Arreta berezia sortarazi duena, eta arreta bezezik alarma ere esango nuke, justu ere, neska honen ondorengo bizitzaren inguruan egindako ikerketa, detektiba batzuk eta erabiliz, eta guzti horrek ere, beste reflexio gune bat, edo eztabaida gune bat ere sortu du. Nola jokatu behar du, bortxaketa bat bizi izan duen persona batek, emakume batek? Eske hori da, ez da bakarrik bere hitz ahotsa kolokan jartzen, bere bizimodua ere kolokan jartzen da, eta ematen du berak demostratu behar dauela bere, ez dala errudun izan, ez da? Eta fokoa berarengan jartzen dugu, eta ez hainbeste erasotzailea izan dan horretan, ez da? Eta erantzunkizunak eskatuz, ez da? Eta horrek ere, ez du ezertan laguntzen, baina bizigaren gizartearen ispilua dela ere esango nuke, ez da? Oraindik, naiz eta gure gizartean aurrera egin, emakumen ahotsari zaio duen garrantzia ematen, ez? Bigarren plano baten jartzen dugu orokorrean arlo desberdinetan, eta hemen ere, bere oihartzuna deko, ez da? Baina benetan larria da, horrelako egora baten, horrelako egora bat bizi izana,
eta kolokan jartzea zure hitza, eta gainera zuk demostratu behar izana errudunez zarela, ondo jokatu duzula, zer da ondo jokatzea. Osea, rolak eta estereotipoak markatutako bide horretatik ateratzen bazara, ja, suposatzen da txarto jokatu duzula, osea, demostratu behar duzu gau baten esarela divertitzen atera, eta zerbait gertatu badan horren ostean ez dekozula divertitzeko eskubiderik zure bizitza osoan. Ez dakit, hausnarketa sakon bat egin behar dugu, ez da? Ze motatako mezuak luzatzen ari garen gure neskei, ez? Askotan, beti esaten diegu, kontuz ibiliz, zelan erropa hori daramazu, eta bar, ematen du eurek euren erantzukizuna dela, bueno, ba... Ez provokatzea, behar bada, ez da? Eta mutikoi ze motatako mezuak luzatzen dizkiegu. Esaten diegu errespetuz, tratatu behar daudiezela emakumeak, neskak, osea, hor badago oraindik egiteko lana, ez? Eta zentzu horretan, nik maiganean jarriko nuke, adibidez, beldur barik programa, instituzioen arteko programa, foru aldundiek, emakunde, eudel, lanean gabiltza, helburua gazten artean indarkeria sexista prebenitzea da, eta hor lan bat egiten da alde batetik neskekin, euren alduntze prozesuetan laguntza emateko, eta bestetik mutilekin, maskulinitate eredu horiek zalantzan jartzeko, proposamen berriak planteatzeko, eta eurek ere aldaketaren eragile bihurtzeko, ez? Eta hor ikusten ari gara, etorkizuna hortik datorrela, ez da? Izan ere, eta beldur barriken ari da pesatzen ari naiz, emakume alduntzea, eta besotetik, mutinaldetik errespetuz diozu, badagor beste zerbait gizartetan badagona ez da, ez? Nolabait, mutilek indarra agian erabili dezaketela, eta, orduan errespetua neskei, baina agian beste mutilei ere, bai, ez da, azken baten hor badagolako jarduera modu bat edo, halako arketipo bat edo klitxe bat, non eta mutilek, indarra erabiltzen duten, batira, beren artean erabili dezatela edo, eta gero neskekin nola jokatu, ez? Bai, horrezigatik programa hauek oso garrantzitsuak dira gure ikuspuntutik, ez? Zeren eta hausnarketa hauek euren artean egiten daudi, ez? Maizuen edo irakasleen laguntzekin gidatuta, baina oso garrantzitsua da hausnarketa horiek egiteko espazioak ez dakit, euren esku jarri, eta gero lotuko nuke baita ere eskidetzarako programekin, ez? Eskoletan lantzen direzen eskidetza programa horietan, helburua da eurek ulertzea, euren arteko harremanak autonomian, berdintasunean, oinarrituta, errespetuan, oinarrituta egon behar direla, ez? Eta gauza guzti horiek lantzen dira, baina nik esango nuke emakumeen kontrako indarkeria egiturazko arazo bat dela, danok dakigu, erroan berdintasuneza dela, eta honek eskatzen dauela egunero eta etengabe lana egitea arlo desberdinetatik, bakoitzak gure erabaki esparru horretan, ez da? Josu Erkorekaren hitzazuke hartuta hurrengo gaia. Hemen ere politika bereziak martxan jarri, helburu horiek arlo honetan ere, emakumeen kontrako indarkeriaren arlo honetan ere gauzatuak izan daitezen eta martxan jar daitezen. Emakundek berak hurrengo aste eta hilabeteetan garatutako lanoa eta honen inguruan egindako planifikazioaren berri emango dizue. Hor tartean, biktimatzat hartu eta biktima gisa hain justure erreparazioa, ez da? Eta, bazakite, behar terrorismo inguruan eta dagoeneko oso onartuak diren gaiak eta moduak, kasu honetan ere, kasu honetara, eta genero indarkerien kontrako edo indarkeria matxistaren kontrako edo biktimei erreparazioei nolabait bermatzeko ahalegina. Ezakit hori zenbatean gauzatuko da, iritsiko da, oraindik ere? Dakizuenez, berdintasunerako legean badago kapitulo konkreto bat emakumeen kontrako indarkeriari aurre emateko, eta hor hainbat aipamen egiten dira, prebentzioa eta atentzio zerbitzuetara eta bar.
baina hor bai konturatu ginen hutsune bat zegoela erreparazioaren inguru horretan, ez arlo horretan. Eta horrezegatik, azkenengo urte eta erdi, ibili gara lanean, biktimak izan diren emakume batzuekin eta egoera gainditu daudienekin, eta hortik sortu zen, euren esperientzia kontatzea beharrezkoa zala ez, eta sortu zen Bolar proiektua, dokumental bat da, bertan 9 emakumek kontatzen dozkue zer da bizi izan dutena, biktima bezala, eta helburua da beste batzuentzako hau ere lagungarria izatea eta pausua ematera gonbidatzea. Eta eurek erabaki zuten erreparaziorako bide bat zala hau eurek kontatzea bizi izan daudiena eta beste batzuentzako lagungarri izatea. Eta horrela, proiektu hori aurrera eraman dugu eta orain herri desberdinetan pelikula edo dokumentala ikusten ari da eta emakume hauei esker euren esperientzia kontatu dozkue, benetan lagungarria izan da eurekin egindako urte eta erdi honetan egindako prozesua, eta honetan lanean jarraitu behar dugu eta eurekin batera erreparaziorako bide desberdinak bilatu bai. Eta esperientzia kontatzen hasita, egunotan Ziortza deitzen den emakume bat ezagutu dugu, eta Ziortzak salaketa gogorrak jarri ditu mahai gainean, edota errefuxiorako galdera oso artezak zuzenak, eta entzun dezakegu bat, bere galdera bat. Gure bizitza jokoan dago. Zure bizitza aldatzen da hori lehenengo momentutik. Ja, ez zara libre. Ez zara libre. Bera bai, baina zu ez. Bera bai, zu ez. Eta hori da, behin da berriro dagoen kontua, ez da, babes kontuak eta jazartuta dagoen emakumeari babesa eman bai, baina gizona libre dago, dio berak. Bai, emakume askok hori esaten dozku ez, eurek oso posik edo eskertuta sentitzen direla, babestuta egoteagatik, eta hori eurentzako ere aukera izan dela aurrera egin ahal izateko, baina segatik, galdera hori egiten dozku, segatik babesa guri eman eta erasotzailea hortik libre da bilen, ez? Izan ere, babesa, bizkartzaileak esateterako, eta momentu enten Euskadin badira hainbat emakume, okerrezan dago badira 9-10 edo, bizkartzaileekin bizi direnak, eta galdera bada noski, zerratik ez bizkartzaileak edo vigilantzia gizonari. Hori da, horrezegatik dinotzut, bizkar zain hori daukien emakumeiek eskertzen dutela lan hori, baina era berean planteatzen dutela segatik ez erasotzaileari. Momentuz, legeak ez du aukera hori ematen, baina hori bai da planteatu dugun zerbait. Segatik ez duguz aztertzen bide barri batzuk eta ea hori egiteko aukera dagoen. Agian ez, zuzenbidean adituak direnak esaten dozkue orain ez dagoela hori egiteko aukera, ez? Baina aztertu dezagun, aber hori, proposamen berri bat izan daiteken edo biktimak diren emakumeak horren inguruan hausnarketa eta zalantzak helarazten dozku ez? Orduan, uste dut merezi dauela ere bide horretik eta aztertze horrekin batera, zerbait gehiago bultzatu beharko da, edo lege proposamen bat gauzatu edo? Dakizuenez eta lehen aipatu dudan bezala, Euskadin badago berdintasunerako legea, berdintasunerako lege horretan kapitulo berezi bat, emakumeen kontrako indarkeriari aurre emateko, eta horri esker, 2005 urtetik, erantzuna ematen ari gare prebentzioan lanean gabiltza, eta zerbitzu desberdinak martxan jarri dira. Baina egia da, egoera berrietara egokitu behar garela, hor dagoela lehen aipatu dodan biktimaren estatutuaren legea,
Istanbuleko hitzarmena, adin txikikoek orain ere biktima zuzenak dira, indarkeriaren biktima zuzenak, eta bueno, behar hoiei egokitzeko, gure helburua da, legean dagoen 7. kapitulu hori garatzea eta hobetzea, ez? Eta zentzu horretan, bagabiz lan bat egiten, ez da? Izan ere, ziortza Linaresek plantatzen duen horretan edo, ez da, epaileek zerratik babesa bai jazartuari, baina ez vigilantzia gehiago jazartzaileari, ez da? Hor lege arazo bat edo baldin bada, gure legearen kontua da, edo lege orokorragoen arazo bat bada? Ez dago gure, ez dugu eskumena hori egiteko. Euskadik ez dago, eluke eskumenik hori... Adibidez, estatu paktua eztabaidatu danean, aukera izan gehindun kongresuko batzorde horretan parte hartzeko eta planteatu gehindun zerbait da. Bide barriak zabaltzeko beharra ikusten gehindula, fokoa jarri behar zala erasotzailean, ez da? Orain arte, egindan planteamentua batez ere izan da fokoa emakumeen edo biktimaren aldera eta babestearen aldera, baina agian egoera zein den kontuan izan da, eta batez ere emakumeen aldarrikapena zein den kontuan izan da, esaten gehindun agian momentua dela bide barri bat irekitzeko, eta behintzat gauza hauek aztertu, ez da? Izan ere, kontua da, ekimen, emakumeak babesten dira modu batera edo bestera, baina ondorioak ere ala moduzkoak badira, ze ikusten duenatik hilketak asko dira, eta injustu ere gainera salatutako kasuen inguruan, eta urrutiratzak aginduta dauden kasuetan edo, baina gero fisikoki hori oso saihestea, eta ondorioak hortxe daude, gaur bertan, eta azken orduko albistea bada, Castellonen beste emakume bat hildu bere itxuraz, bere bikoteak edo. Beraz, berriz ere horrelako albiste baten aurrean gaude. Bai, datuek esan dudan bezala adierazten dute arazo larri baten aurrean gaudela, baina kontuan izan behar dugu, zoritzarrez, egiturazko arazo bat dela, erroan berdintasun eza dagoela, mundu mailan ematen den arazo global bat dela, eta hemen ez daudela formula magikorik. Danok lan egin behar dugula, bakoitzak gure erabaki eremutik, berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko emakumeen kontrako indarkeriatik libre. Amarretarako, iaia segunduak esango nuke, beraz, galderak labur-laburra duzuen herrian. Egunon izaskun. Egunon. Nik galderak konkretu bat. Iruñeko epaiketa horretan, badago datu bat nire ustez orientatu duena epaiketa guztia. Izan da, epaileak hasieran onartzea, defensak egindako zelatari batek egindako informea. Eta horrek eraman du, nola biktima berriro, juzgatzea behin de berriro, eta komunikabideak hortan gainera sakondu dute. Orduan, hori ze izan da, epailearen oker bat, ala behartuta zegoen nolabait onartzera defensaren froga hori. Bueno, niena zuzenbidean aditua. Orduan, esan didatenagatik, ondo zegoen edo egoki zen froga hori onartzea, zebestela defentsak indefensio hori badierazi dezake. Baina nik, pertsona modun, ez dut ulertzen zelan onartu daiteken horrelako froga bat defentsarako. Benetan uste dut, onartzeak bakarrik izugarrizko kaltea sortzen dauela ez bakarrik emakume horrengan, esan dodan bezala, baizik eta egoera larri baten dauzen emakume guztiei, ez da? Bai, horren hildotik, egunon izaskun. Horren hildotik, pensatzen ari naiz adibidez, holako programa berezi bat egiten adibidez polizian, ertzaintzan eta polizian, nola hartu zera biktima hori, hori oso garrantzitsua da. Azken zinean da lehenengo momentuan egiten duzuna, ez? Lehenengo denuntziatu eta gero ospitalera.
Ez? Hori da egin behar dugun bidea, ezta? Baina, klaro, lehenengo une horretan, gainera gero, horrek ere, badu importantzia, zer esan duzu lehenengo momentuan, Soraineren kaso horretan, ez lehen ez zuen esan grabazearena, orain bai, bueno, eske lotxagarria da, bai goiti eta bera. Baina nik esaten dizut, emakundetik edo instituziotik, programa berezi bat, ez bakarri protokolo badagoela, eta ez da hori, badakigu egituraren zera utxune handia dugula bai hemen eta bai munduan, ez? Eta hor atzean dagoen zera arazo handiaren isla dela, hau, ez da? Orduan, ea programaren bat pentsatuta duzuen edo egin duzuen hori, lehenengo kontaktuan duen biktimarekin. Ze hori ni ustez oso garrantzitsua da. Ze demagun esaten dutela. Ez, baina etorri zen normal, ez zuen legar egiten, demagun. Eta horrek ja beste proba badela, adibidez, klaro, hau ikusita. Bai. Salaketak edo jartzeko edo bide desberdinak daude, ez da bakarrik Ertzaintzara joateran. Guk uste dugu dauzen bide guztiak irekita jarri behar direla, zeren eta emakume bakoitzaren egoera desberdina da, ezta? Eta batzuk Ertzaintzara doaz, baina beste batzuk osasun zentroetara, beste batzuk udaletxetara, beste batzuk sabera, osea, dauzen sisteman sartzeko bide guztiak irekita mantendu behar dira, ze horiek aukerak dira. Zuk aipatu duzu segurtasun arloa edo Ertzaintza. Bueno, hor badakit dauzela formakuntza berezi bat jasotzen, batez ere aipatzen duzun guzti hori balden eta atentzio onena emateko. Eta duela gutxi bai, gu egon garela elkarlanean Ertzaintzarekin, ematen dieten lehengo informazio horretan eta euren esku jartzen dan lehengo bideo hori egokitzeko, gaurkotzeko, euren beharretara zuzentzeko. Orduan, hor elkarlan bat dago, segurtasun eta emakunderen aldetik, baina segurtasunak berak, departamentuak, apostu bat egiten ari da formakuntzaren alde eta funtzionatzen ari da? Bai, osea, behintzat emakumeak balorazioa eskatzen diezunean, segurtasun sailena eta Ertzaintzena da balorazio onena, naiz eta hobetzeko beti egon, ezta? Baina galdetuta ondo baloratzen dute Ertzaintzaren zerbitzua. Egongo dira kasuak, baina... Ez, bai, almetzen duze hori oso garrantzitsua da. Egunon, gauzak nola dijo, zezen eta urtetan egiten ari gara lan hori eta kontzientziazio lan hori, eta kanpotik begiratuta ematen do gauzak edela konpontzen ari. Eta batez ere pentsatzen genuen jende gaztea ezberdin zetorrela, azkenean arazo bat zegoela emakumeek etxetik kanpon lan egiten ez dutelako, eta etxetik kanpon lan egin ezkero askeago izango zirela, baina gero bestalde batetik ematen dute batzutan gazte horiek ere antzeko parezido ibiltzen direla gau joretan. Zuen nola ikusten duzu egindakoa eta etorkizun? Bai, nik uste dut gazteen artean danetarik dagoela, ezta? Ikerketak adierazten duten bezala, batzuk eredu berriak proposatzen, beste batzuk ez dute ondo ulertzen berdintasunaren alde lan egin beharra, zeren eta berdintasuna lortu dugularen sensazioa daukate, berdintasun formalean hasi direlako, baina gero igual lan mundura sartzen direnean ordun konturatzen dira berdintasunezak hor daudela, ezta? Honek adierazten du lanean jarraitu behar dugula gazteekin, nire ustez eurek dira itxaropena, adibidez beldurbarik programari esker ikusten ari gara aldaketarako eragile bihurtzen ari diren eta diren gazte asko, baina hau esan da, nik esango nuke gazteak direla bizi garen gizarte honen ispilua. Osea, eurek elikatzen dira helduek bidalitako mezuekin edo sozializaziorako arlo desberdinetatik bidalitako mezu hoiekin. Beraz, nik uste dut, hausnarketa sakon bat egin behar dugula, eta pentsatu zen motatako mezuak luzatzen ari garen gaztei, badinot arlo desberdin horietatik, familiatik, edabidetatik, eskoletatik,
zeren eta horretaz elikatzen dira. Eta azken finean, euren jarrerak ez badiran egokiak, nonbaiten ikasita eta ikusita dauki ez da. Orduan, horrezegatik beti esaten dugu, hau danon ardura dala, eta danori dagokigula berdintasunaren alde lan egitea, ez? Zaskola, amarra jota dauzkagulako, bestela jarretuko nuke, hizketan luzaro honi buruz, ezta? Honen inguruan. Eskerrik asko. Zuri, Laster arte. gonbidapenagatik. Eta zuekin bela xenaiz, orain, albisteak Xabier Usabiaga.